Txan, txan. Kaixo, zer moduz? Ongi etorri gaurko Katixaren txokora. Ni naiz Katixa, bai ezagutzen azue. Aurrekoan ipuina kontatzen aritu ginen gogoratzen? Bai, nola ez. Eta zer modu zaudete? Ze kontutxo egingo dizkiazue? Gaur ere nere ipuina entzutera etorri zeate, Poxi, entzun aldezu! Poxi nere astotxua da. Eta oraindik pixka pardela erabiltzen du batzutan, bakarrik, batzutan iresi egiten zaio. Denoi bezala baiet, baina, Poxi, ideia badakat. Behar bada Poxiri, pardelak entzen hasiko gea. Pixkanaka. Potuan egingo dugu. Potuan egingo aldu Poxik txixa eta kaka. Bai? Etorri, hartuko dugu hau? Begira, fuera pardela bat. 2 eta 3. Eta, etorri Poxi gurekin, etorri. Hemen potuan saiatuko zea, bale maitia? Oso ondo, zu geldi. Eta Poxiri laguntzeko nere maleta magikoko ipuin bat kontatuko dugu, bale? Bai. Ea, zer dakagun, txin. Zapata bat. Honek ez digu balio. Amonaren kulero erraldoiak. Ez digu balio. Hau bai. Begiratu dezaket zure pixoialean? Xaguren ipuina daukagu. Poxi, entzun ondo. Eta zuek ere bai. Ziur asko gustatuko zaizuela, bai? Begiratu dezaket zure pixoialean. Prest? Ipuina entzuteko lehendabizi, begiak zabaldu. Belarria garbitu. Kremaiera itxi. Eta ipurdia pegatu. Listo. Vale. Begira. Hau, xagu da. Kuskusero utza da xagu. Leku guztietan begiratzen dena ikertu behar du. Dena begiratu behar du. Zuek bezalaxe. Ikusten dituen zulotxo guztietan begiratzen du. Dena ikusi behar du, ontziak, botila, dena. Eta noski, egun batean, bere lagunen txanda iritsi da. Erbia, begiratu dezaket zure pixoialean. Eta erbiak esaten dio. Bale, begiratu lasai. Ea, aber zer daukan. Zazpi erbi kaka! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Orain, ahuntzari galdetuko dio. Ahuntza! Begiratu dezaket zure pixoialean. Eta ahuntzak erantzuten dio. Begiratu lasai, begiratu. Eta pardela begiratzen dio, ea. Banengoen bani, kakapikorpila bat. Esaten du xaguk. Kakez betia zeukan pardela. Txakur, begiratu dezaket zure pixoialean? Bale, begiratu, esaten dio txakurrak. Eta begiratzen duenean, ara, txakur kaka, luxia, bukaeran punta daukana. Beiaren txanda orain. Beia, begiratu dezaket zure pixoialean? Eta beiak esaten dio. Jakina,
Begiratuko dugu zer daukan? A ber, ea. Bei kaka freskoa! Haze kiratxa! Zaldi! Begiratu dezaket zure pixoialean. Begiratu? Esaten du. Eta ikusiko dugu? Hiru kaka pilota borobil eta undi. Zuenak bezalakoak. Baietz. Txerriaren txanda, azkena. Txerria, begiratu dezaket zure pixoialean? Erantzuten dio. Begiratu nahi badizu? Erantzuten dio. Ikusiko dugu? Hobe bezue sudurra tapatuta, A berre. Txerri kaka! Haze kiratxa! Eta orduan lagun denak, hauntza, zaldia, txakurra, erbila, beia da txerriak esaten diote. Xagu! Eta orain guk begiratu dezakegu zure pixoialean? Eta xaguk erantzuten dio. Aurrera, begiratu nahi baduzu, Begiratuko dugu? Prest? Txan. Ara! Baina ez dago zer! Nola liteke? Pixoiala utzik dago! Oso erraxa da, erantzuten du xaguk. Nik potoan egiten dut. Potoan? Pixontzian! Begira, baguk ere probatu nahi dugu. Eta alabazan edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta tera dadila Zumaiako plazan. Gustatu zaizue? Eta zuri poxi, gustatu antzaizu? Etorri, a ber? Oi! Poxik ere lortu du! Aupa! Oso ondo, eta zuek, urren arte, ondo pasa! Aio!